naiz Maren Monasterio, Zarauztarra, eta hori alterofilia itet oain ja 3 urte, noa kirolontan, eta hori. Hasieratik ja piba guztau zitzaiten, eta urte hauetan geldiu gabe. Zirintzan zen ere Osaba klubian egon da urte askotan, eta probatzeko izan zin, nik leheno gimnasia erritmika egiten nulako, eta lagan unean ja pixkan egon nekilase kirolin, eta hori, izan zin probatzeko eta azkenean bia. Hori Naxiok deitu zin, esaten hori saria emango ziela, eta egia zan poza asko, azkenean ebai ikustia herrian ebai badagoela kirola eta kirolari asko daudela eta zuri aukeratzia kriston poza mateu. Azkenean gaztiak nik uste beti egon gehala, beti bultzatzei guela kirola itea, eta Zarautzen gaina iruditzen zait kriston aukera piloa dagoela, aukera zabala kaula edo zen kirol probatzeko, eta nik uste sari honekin ikuste alterofilia hor dagoela garrantzitsua dela, azkenean jende askok igual ez du zautzen.